Gaur egun edozein kolore edozein material margotzeko erabil daiteke. Baina hau ez da beti horrela izan. Antzina urdina egiteko erabiltzen zen pigmentua Afganistango budak ekarri behar izaten zen. Azurita edo urdin alemaniarra, Europa erdialdetik eta abar Inprimagailuek bestalde ez zuten onartzen edozein material. Gaur egun ordea, gizarte komunikabideak, batez ere zinema eta telebista, puri-purian daude. Teknologiaren arloan izan diren aurrerapen itzelez baliatuz, komunikabideek ekaiak gero eta modu erakargarriagoan, kolore zapaindurik, eskaintzen dizkigute. Hori bai, kalitateari gehiegi behatu gabe. Kolorea, kolorea, dena da kolorea baina kolorerik gabeko koloreak, zuria, beltza eta bien nahasketatik sortutako grisak, bada horien portaera, naturan hartzen duten lekua, nola agertu ziren, nolako bilakaera izan duten historian, horiek eta amaika galdera gehiago erantzuten aleginduko gara bideo honetan. gizakia aspaldidanik hasi zen bizitokia apaintzen. Kobazuluetan daukagu horren adibide garbia. Orduko gizakia koloretako pigmentuak lortzeko mineralez eta landarez baliatzen zen. Astapenetan, artistak eta tindatzaileak izan ziren pigmentuak lortzeaz arduratzen zirenak. Baina teknologia bereziak ezarri zirenean, Pigmentu produkzioa handitu egintzen. zen. Horrela bada, 16. mendean margolariek egin baino erosi egiten zuten margoa. Margolarien paleta koloreak nahazteko erabiltzen den gainazal zurruna da. Margolariak erabili duen paleta harreta zaztertzen badugu Arekin egindako kuadroan aurkituko dugun tonu multzoa jakina al izango dugu. Ala ere esan beharra dago amazazpigarren mendeko margolari geienek koloren nahasketak ezkutuan egiten zituztela ez ikusteko moduan. Denborarekin moda hori aldatu egintzen eta paleta gaineko lanak agerian egiten ezik argitaratu ere egin zituzten. Horrela bada, gaur egun badakigu Delacroixek paletaren gainean koloreak margotuko zuen gaiaren arabera sailkatzen zituela. Izan ere, Delacroixek margotzen hasi aurretik zehatz mehatz aztertzen zituen detalle bakoitzaren xehetasunak eta horiek ordezkatzeko erabiliko zituen koloreak. Zeuratek, paletaren goialdean amaika tonu garbi jartzen zituen eguzkiaren espektroaren arabera ordenatuta, horitik berdera. Beheraxeago beste hilara batean tonu altuagoak jartzen zituen, tonu garbiak zuriaz nahastuz lortutakoak. Eta hirugarren hilara batean zuri garbiak jartzen zituen nahasketak egiteko. Paul Klee eta Vasily Kandinskiren iritziz jardun artistikoarentzat garrantzitsuagoa zen. Paletan gertatzen zena naturan gertatzen zena baino. Klik bere akuarela kasari piano kromatikoa deitzen zion. Van Gogek ere margolariaren izaera ulertzeko paletak zuen garrantzia berehala ulertu zuen mila zortzieun eta larogeita bilan, bere paletaren margo hau egin zuen. Bertan, bederatzi kolore erakusten dira, paletaren zulotxo ondoko zuritik bermiloira artekoak. Koloretako lehen filma mila bederatzieun eta hogeita amabosgarren urtean egin zen, baina sistema berria erabat ezarritzen arte, hogei urte pasaziren. Koloretako pelikulek, imprimatzeko sistema berriek eta koloretako telebistak hogei garren mendeko irurogei garren amarkadan, gizarteak koloreaz zuen kontzientziari astindu ederra eman zioten. Koloreak edertasuna erantzi zien garaiko komunikabidei. Eta zinemari eta telebistari errealitatea zen bezalakoa erakusteko aukera eman zien. Horrek guztiak, koloreak egunerokotasunean duen garrantzia hobeto ezagutzea ekarri zuen. Ikusleak ez zuen ordura arte bezala zuri beltzeko irudiak koloretan irudikatu beharrik. Are gehiago, Orduko ikusleari zuri beltzean ikusiak zituen esenek, koloretan ikustean indarra handiagoa zeukatela iruditu zitzaion. Gaur egungo egunkari eta aldizkariek lehen horrian kolore ugari erabilioi dute. Ia denek izena eta izenaren apaingarriak koloretan agertzen dituzte eguneko albisteri garrantzitsuena ere koloretan aldatzen dute. Garrantzitsuena den ala ez, irakurri eta gero, bakoitzak ikusi beharko du. Baina zalantzari gabe, albiste hori da gure harreta eskatzen duen lehena. Zinemak eta telebistak kolorea erruz erabiltzen dute. Horregatik, kasu gehienetan, zuri beltzeko eszenak aspaldi gertatutako zerbait erakutsi nahi denean erabilioi dira, gaur egungo koloretako irudiekin nahaztuta. Argazkiek, margoek eta marrazkiek ez dituzte lehen aipatutako arauak jarraitzen. Erakusketa berean, zuri beltzeko, koloretako naiz bi teknikak aldi berean erabiltzen dituzten irudiak aurkiditzakegu. Hau horrela gertatzen da, artelana egilearen guztuen eta adierazpen asmoen arabera antolatzen delako. Egunero erabiltzen ditugun apaingarri, jantzi eta horrelakoei behatzea aski da, koloreekiko guztua lekuaren eta giroaren arabera aldatu egiten dela ohartzeko. Batez ere, modak, ideia filosofikoek eta horrelakoek bultzatzen dute gizartea kolore bat edo beste bat erabiltzera. Azken finean, gauden tokian gaudela, ahalik eta oberen egon nahi izaten dugu.